Ba, urte dexente, ez nuke jango esaten zemat, baina badi urte batzuk, ba, Alejandrok zuzendaritza utzi zula, eta nahi izkin iziana, ba, gabona bez bat zau hartzia. Ilusio zartu nun lehen aitzak zuzentzezulako koru hau, eta ba, txikitatik egon izelako koru honi oso lotuta, ba, aitzatik, eta baita gero Alejandro zuzentzezunean, ez? Eta iruditzen zait oso koru magikoa dela, porque urte osoan kantatzen duen korua da, eta orain bi entzaio egin da urte bukaran holako talde polit bat osatzen gea, eta 18 kantu kantatzen dugu, 19 kantu kantatzen dugu guztira, lau ahotseta, eta urte osoan bat entzaio gabeko koru bat ez da erresa. Ba, betu, azkenengo kantuak esaten bezala, gabon eguna ez da bate egun laburra guretzat, berez urteko egunik laburrena izan arren, goizian azte gea bandakin, bueno, guardian, bandako kontzertuan kolaboratze dugu, azkenengo, ez dakit, 6-7 bat urtetan, eta gero bostetan ertetze gea plazatik, Eliza ateitik, azken lau urtetan edo rekorridu aldatu indeu, pixka bat lentxeago aliatzeko lekuta. Ze konturatze ginen, egoitzatik bueltan, arratzaldian, ilundu itezula, jende gutxi zeola etxetan, eta berriz kalian egone genula, eta batiz bat poteo garairako iritsine genula kantatze genunak, orduan. Azken aldean hori bostetan ertetzea plaza ateitik, Uztapide plaza ite deu, karreteraz bestaldea pasatzea, gero beko egoitza ino zeatik, zangot, Lizarritz baserritik, beko egoitzatik herri osua zeharkatze du Bortale kalia eta Gesala kalian, beste egoitza ino iritsi arte, zar egoitza ino iritsi arte, eta handi bueltan ja gurutzetik kale, erdi kale ingurura bultatzea erdi aldea, eta hor bukatze deu, ba, prinsipioz, zazpiterrik pasatxo sortziretako, ba, dana bukauta ukitzeko. Nik ustet, pena merezi dula ohitura usadio hau mantentzia. Egia esan oso indartxu dago zestuko gabona bez batza. Ba, bai giruatik, jai girua daolako eta juergako giro bat somatzealako gazte jende asko sartu da azken urtetan. Eta nik ustet hor daola justu erronda hauen esentzia, ez? Osea, jendeak juerga iteko aprotxatzezun egun hau. Txetatik atea eta lagun giruan ondo pasatzeko, ez? Eta hori da gukere kantatzi ez aparte lortu nahi duena. Eta batiz bat erronda hau, zestuan bi bakarrik egitea, batetik santage da bezperan, eta bestetik hau, eta ohitura hau mantentziak merezi du, ez? Ez da bakarrik kristauen gabonak ospatzeko festa bat, baizik, eta euskal erronda hau, beraz, kantatzea gustatzaion edon horri, irikita gaude, gure gana etorri, baita egun bertan ere, aurretik etorri zindunak, jarri partitura duzkan baten onduan, entzun eta abestu, eta animatu.